Ba, orain berria eta lehen egunkaria niretzat, bueno, beste guztiontzat bezala, batetik gure herri izatearen oinarri ez hain indartsu horretan euskarriri nagusienetako bat, eta gero komunikazioen ikuspegitik euskara batuaren estandarizazio normalkuntzarako eta beraz gure jarduna natural eta normalago izateko erreferentziarik esango nuke baliogarriena eta erabiliena niretzat, eta ez dakit ze izango litzakeen momentu honetan gure jardun komunikatiboa berriak bere bidea hain modu militante eta txukunean inez balu.